Epa, launo kemenka de bueltan, cruzadekin, gehiagorekin azkenean, bueltan, nahendik ez dugu guztiz erritmo hartuko, baina bai, banago itzultzen pizkanaka, eta hemen ikutsi genuen txibirro bano errekuperatu nahian, konkistatu nahian, hobeto esan da, ealik eta lehen lortu dezakegun, gure txibirro mano maite hori. Gogoratu Bizantzaren imperio, bueno, azkenean hautatu nuen ezetz, geratu zen berdinketan eta hautatu nuen ezetz, beraz, Bizantzaren imperio ez izango gure atal bat, baina, bueno, lasaitasunez, denboraz. Azkenean amaitu nuen ulertzen nola egiten zan bere ganatzeko lurraldeak eta bar, baina, bueno, ea eskondu dezakegun mutikoa. Nirekin eskondu dut, planga, venga. Argi eta garbi ez. Baina egongo litzateke gure seme batekin eskontzea. Bueno, lasaitasunez. Orduan, ea txibirro mano berenegatzen dugun gure Nafar erresumarako eta Italia! Ez baduzu ikusi Italia, historia ikasteko era oso ona da, Nik asko gomendatzen dizuet. Montus Ezebes, vale, alcalde meme, heredado la villa, Ezebes hortik, Calabria. Gure hau hemen, beraz, Montus Ezebes, eta aprobetxatu du garai hauek pizkat hobetzeko gure lurrak eta bar. Hau poseta gurekin, Nafarroa ez, baina bueno, semeak eskonduta danak. Biazka, eta non dago hori. Idari bez. Nungo ditzateka hauen kontra be egotea, forzo de leva. Gero pietatea zerangoa, son ordun mertzenari haue horrenak, okupatuta daude. Kapuan. Torpak nahiko ondo gabilz, behatzi mila leba, ez dago batere txarto. Ia esan da. Hemen daude, kapuan behitu egia da. Eta nire lagun baitaren. Ordun. A ber. Hemen hortzen dugun hemen lebindikaziorik edo, eta itartean ez dakidu ez zer konkistatu dugun. Ben, badirudi ez. Keba. Eskan morabideak potolo jarri dira kabroiak, Potolo jarri dira kabroiak. Eta edo nor sartzen da, bitu, Frantzia daukan hemen matxinada bat. Nazio de Tolosako... Vale, printzipea seme bat izan du, ondo. A ber, gure seme maitatua. Bueno, gure semearen semea. Ostia. Vale, eskonduta. Bueno, ez dut guztiak eskonduta. Bitu, emendeko gure. Esan da azken dengo nieta. A ber. Gure semearen azken semea. Vale. Eta eskonduko dugu matrilinealean. Hone gongo litzateke laguntzen batea. Ez da hori gertatuko, argi eta garoi. Ez erako gure seme, ostia.
Zerako gure seme principala. Zambo... Ceseante, habla ceseando. Holan hitz egiten du. Ez dakilako zondo hitz egiten. Labio leporino. Atenas. Ongi. Atenasekoekin, Atenastarrekin egon hartzen duten. Vale. Ondo. Gure falso legato, no le he enfurecido. A ver. Zekiz zer egin alde dugun hemendik diru horrekin, ez, kego, asko zere gehiago behar dugu. Vale, donar, celebrar, donar, pedir, representos a los templarios. Vale, itxuri behar dugu gainera, vale, orduan ez, honen itxarongo dugu. Eta matxina da gaude hortik erditik, Txerango gugu peskat batxera arte, nahiko saio lasaia izango da. Nahiko saio lasaia, ia esan da ematen du edo badirudi. Baina, gutxinez, badirudi lasaitxo izango dela saioa. Zer gehiago komentatu behar nuen. Zer gehiago, ez dakit zer komentatu behar nuen hemendik. Txartel grafiko berri erosin duen, baina azkenean ezin izan dut jarri. Arazo bat ematen dit eta pantaiazo beltza gertzen zait, pizten duen ordenagailua. Presentar alegato, hombre! Eta pantaiazo beltza beltzen zait zera. Jartzen duenean txartel beltza eta pizten duen ordenagailua pantaiazo beltza gertzen zait eta ez dakit oso ondo zergatia, baina bueno. Espero dut, ez dakit. Nola konpondu hori egia esan da, ez daukate ideia askorik. Eta zer gehiago komentatzea. Ez dakit zozerazten dudan, egia esan da. Ea erritmo normaltzen dudan hemendik gutxira berriz. Justo porrekin eta abar ezin izan dut. Jarraitzen du, bale, ondo. Menik dena ondo. Pues gurekin. Epa, ez. Venga. Momentuz ez dugu laguntza eskatuko. Treko ditugu denak eta itxasuntxak barko ditugu baita be. Flota. Zuek desagertu, hemen ez duzu ezer egiten. Eta flota hau ona. Itxasuntxak hauek ona. Zuek ona eta gero ona adibidez, zuek ona eta zuek danok ona, venga. Animo, bukaldu gura txibi romano bere ganatu. Espainiaku, txibi romano. Italia oso, ostia, Sacro Imperia sartu da gure kontra, benetan. Bueno, ikutu duguna oraintxe bertan. Oi bala, hostia. Ikutu duguna. Sacro Imperio gure bila dator. Oi bala, hostia, ikutu dudana. Ikutu behar ez nuen kutsa.
Ikutu behar ez nuen kutsa meka. Ospera. Sacro Imperio Erromatarra gure bila dator. Buah. Lokuroia egin dudana. Topak ditugu baina 3.000 Miako armadan nik uste irabazi aldu dala, Gure topakatzen direnean, klaro. Hombre, itxelako izango litzatek irabaztea ia esan da. Ma ez dakil lortuko dugun, Ez dut uste. Behar bada bai. 1000 tropa ona. Teknologia zean goaz. Espaldi ez dudala begiratzen, bale. Boa, ere azten dugun, Sacro Erromatar Imperiari azten badigo ni flipatuko dute. Ez dut uste, oza, ni malde feiz, osea. Ikutu gara ez nuen kutsa. Baina, bueno, saiatuko gara. Gutxienez saiatu. Bueno, momentuz ondo. Usteo bera. Ez ditugula behar. Momentuz ondo. Bale, hor aragoi saiatzen ari da berreskuratzen lurrordeak. Bale, momentuz ez doa txarto gauza. Baina, zer ekartzen duen Sacro Erromatar Imperioa. Jihad por Jerusalén. Hori salbatuko nau. Hori salbatuko nau jihad hori. Sartuko dira jihadean. Sartuko dira jihadean eta horrek salbatuko nau. Zez hori sortea izan da, Ostia! Ostia! 10.000 soldadu! Animo! Erabazten gaude benetan! Benetan Erromatar Sacro Imperioa irabazi diogu. ¿Qué me estás comentando? O sea... ¡Hostia! El principio del fin. Izan da hori. Buah, ez dakit... Buah, ez que izan da... Ez, astuko dugu. Astuko dugu gauza ez zaigulako interesatzen, ezin dugu armada human, osea, bestea potra hutsa izan da. No, ni de palo, ha sido remover la caja de los... Osea, ni de palo, osea, ezin dugu horren kontra, inondik inora. Se remueve la caja de. Nápoles errezago izango da. Relaciones... Aliados 3. Vale, hori, en fin. Itxoin, Malta. Esta vez oso... Eta... Revuelta húngara. Bueno, oiek... Enkontran ikuste bai izango dugula. Venga, orduan, Napoles saiatuko gara lortzen. Iar, eta joango gara...
Gure hau. Hau, jongo gara hemen jartzen adibidez. Iar, ez duen hartuko, baina bueno. Eta xatuko gara, bari, Napoles lortzen. Zuek momentuz, bero. Ez teko indarri lo matar Sacro Imperioa irabazteko, osea, inondik inora, osea, ez pentsa egiten dudala, holan ala ligera. Osea, ezinezkoa den osa bat ezin da posible bilakatu. Momentuz ez, baia. Ez dakit mercenario batzu kontratatu. Una carrera eclesiástica más bien. Opa. Mayordomo. Estago... Venga, adibidez. Bueno, ezin dira batu, bueno, lasai. Honek ez dauka... Peitu, 110 soldadu eskaz. Venga, orain bai aldu gura. Ez que Sacro Romatari Imperioa be, boa! Liada padre izan da hori, ez nuen espero. Ez nuen espero. Mamma mia. Batu, aceptar. Jongo gara hauekin momentuz. No ziaten lotu harko dugu eta... Joder, edo nor sartzen da hor. Edo nor. ¿Sabes? Venga, ona. Eta gero beste hauek bidaliko ditugu. 140 soldadu eskaz ditu, espero dute konkistarraza izatea. Ekin gutxi gora bera, zaila bukatutxat ematea. Ia esan da, ez dagoelako askoz be gehiagorik egiteko. Erunen baten polita izango litzateke Sacro Imperio Romatarrari irabaztea. Bikaina izango litzateke, ez dakit nola ez noiz, baina... Lortu behar dugu. Lortu behar dugu Italia askatzen eta Txibirlomano gurea bilakatzen. Bai edo bai. Juan, erasora. Tun. 300 soldadu eskaz, en fin. Venga, eta mi hauek ona, eta zuek fuera. Ongi. Horren hauek hemen. Jo, beste 1000 soldadu ya. Esa, 500. 500 gehiago. Bueno. Lasaitasun osoz. Lurrak berengan atzera. Napoli hemengoari ere emango diogo, lan hemen tipo berbera egongo da. Gero hau, eta gero Salerno. Hauek badaki zigur hartu alditu dala. Gero hemen hasiko daia Juego de Tronos, esan dezakegu. Beste bat lortu dugu, ja. Baina bide bat ezia, sartuko gara zuzenean hau egon baitu ezain pronto. Eta joango gara bitartean Salernon egiten. Zuterazo nahi. Mengokoak ez ditut atera ez, venga. Ona be. Vale. No, el mío sería un soldado, ez dago txarto, Armada polita. Mira, sortzireun. Beste gosteun hemendik, eta beste... Eso, jo ezin ditute bere ganatu. Eta hemen matxinada izan dugu.
Me cachis en la mar. Cáceres eraino, jongo gara. Bueno, haiek enkargatuko dira. Beraz, lasai enkargatuko gara. Eta ea... Vale. Ea Napoli berenegatzen dugun, eta hau... Ja prestuzten dugun urrengo... Joan zait. Ah, lebak ditugu dalako. Ah, jodo. Vale. Vale. Osea, lebak kendu beharko ditut bai edo bai, ze putada. Uf. Hori kolpe gogorra izan da. Vale. Pues que sen ditu soldadurik ateratzeko, me cago en la leche. Me cago en tal. Setioak ez dira munduko berena baina. Batzutan. Saber, no? Jarritak udan. Vale. Arrazioa hendik mantentzen da, hori hona da. Cachis en la porreta. Tengo tropak hor. Ez ditugu soldadu asko hor... Nor. Enviar. Ez dut uste. Aragoia zer egingo duenik, baina bueno. Mamia soldado. Hostia, ezin ditut atela. Ke putada. Men ditut beste 300 gehiago. Txenez. Aragoi laguntzen banau. Me cago en la puta. Vale, osea, Gaztela zen nahi nuen. Vale, Gaztela bai laguntzen dit ondo. Gaztelen laguntzen banau, asko zero beto. Eskat hor liata nabil eta... Jo, gastatzen ari ezaigu hau bere ganatzea, Aragono da bildena. Eta galtzen benetan, minus bat. Benetan. Joder, lortu hau ja salernokoa be. Cago en la leche. Ba, momentuz hor utzi. Dekugula hemen askorako. Hau badago ia josita. Itxasontziak atera. Eta zekoek laguntzen diote. Hau da bil. Animo. Cago en tal. Mila soldadu ia, eta non dago Gaztela, tio? Non dabil Gaztela galduta, tio? Eta guzen nahi dute guztiontara.
¿Sabes? Jodo. ¡Ja! Bai, hombre, zer gehiago. Nafarroak erresuma lortzea. Sí, venga. Nafarroak erresuma estu lortuko. Beitu, baki ofrecer la paz. Vale, ondo. Venga, ya está, vale. Zuko na etorri. Oneri, emango diot, otorgar título hacendado. Demores, Nápoles. Enviar, listo. Ondo, Nápoles ya bada gurea. Tropakon. Itxoin, egingo dugu harinago. Hemen 2000 ditugu. Kendu eta hauek deitu armetara. Tana ekarri adibidez, Kuenkan. Eta Kuenkan batuko gara guztiok. Adibidez, holan. Venga, listo. Eta hemen nik uste utxeko dugula ja da. Zeren eta ja demora nahikotxo darmago eta 6 minutu beraz. Espero zuen guztuek esatea. Guztuek esan dugu eta hurrengoko zeian ikusiko dugu honen amaiera beraz. Besterik gabe zaindu eta hurrengora tela unok.